Eseri zaidan eska horrek ez dakit. Kaixo, Ainhoa García naiz, eta Naxkerren gitarra eta ahotsa, gitarra jotzen dut eta abesten dut, eta 24 urte ditut. Berak leihotik aldako kotxe horri baten maitatu zuen aspaldi. Txikitatik bizi izan naiz hemen, nire gurasoekin, eta oraindik bizi naiz hemen pisu berdinean. Eta ikasi dut Atarrabian, ikastolan eta institutuan, eta hori. Esteno bada beste norbaitentzat, norbait ordea. Naxkerren elkartu ginen 2022ko abuztuan, Atarrabiako launeska, eta gero ezagutu genuen Aritz dela basu jodea. Atarrabiako jaietarako kontzertu bat prestatzeko. Ze Karmele abeslariak eta nik abesten genuen gitarrarekin batzuetan, eta orduan esan genuen, goazen talde bat sortzera. Egiten dugu pop rock moduko bat, beti galdetzen digutela ze estilo den eta ez dakigu oso ongi definitzen, baina horren bilari gara. Eta hori, egin ditugu ja 4 kontzertu, hurrengoa Atarriako Kulturetxean. Gure helburuak dira abesti berriak idaztea eta kontzertu pila bat egitea jendeak gu ezagutzeko eta ere praktika pixko bat hartzeko, ze azkenean gara hasi berriak. Gu saiatu nahi gara gure kasuan abestiak euskeraz idazten. Azkenean musika euskeraz entzuten dugulako eta hori sustatu nahi dugulako, jendeak ere musika euskeraz entzutea eta horrek ere sortzen ditu idazle berriak ez.